Ben, egunon berriro. E, orain, laugarren bideo egingo dugu lurra gure planetaren inguruan. Ea lortzen dugun, azaltzea zerlazio dagoen plakan tektonika eta rien txikloren artean, eta ea ikusten dugun lurraren datazioa nola egin daiteke. Adibide honetan ikusiko dugu ertz suntzikor baten zer gertatzen dan harriekin. Edo zein harri mota azalean dagoenak, jasan ingo dau meteorizazio izeneko prozesua. Eta ondorioz, metalizazio eta igaduraren ostean eh, garraiatu eta sedimentatuiko da, sedimentuak sortuko dira. Sedimentu horiek presio eta temperatura handiagoen menpe jarrita, eta azkenian litifikazioa izeneko prozesua jasango dute eta harri sedimentarioak bihurtuko dira hemen arealeak, bananduta daudenak, hemen trinkotuta, sementatuta egongo dira hien artean adibidez, eta arearria zena, edo barkatu, are zena, are harria bihurtuta egongo da. E, kaso honetan ertzun txikorra izan da e, kontine, e, litosfera kontinentala eta zioanikoaren arteko ertza izan da Mm, ba, klaro, hemen presioak eta temperatura, e, eh, presioa biak, bi faktoreak onditu ingo dira, eta harri sedimentari horretan aldaketa gertatuko dira. Temperatura onditzaren ondorioz bertako mineralak berrantolatuko dira eta sortuko da kristalizazio ondiagoa. Eta presioaren ondorioz mineraloiek ordenatu ingo dira e, eh, zerratan adibidez. Eta horrela, harri metamorfikoak sortuko dira. Harri metamorfiko hile kondia temperatura, a gopean baldin badaus, barroskaderaren antorioz adibidez, e, urtu egin daitezke eta hortik magmak sortuko dira. <coughs> magma hori tenborarekin otsitzek joango da. Bi aukera daude. E, magma horrek bidea aurkitzen badu gaina saldera largetzeko, magma hori otzituko da gaina salera, e, eltzean, eta harri bolkaniko bihurtuko da. Sumindietatik atarako dan magma, harri volkaniko bihurtuko da. Baina beste batzutan, e, magma hori sortzekotan e, a, bidea orkitzen ez padu e, gaina zelera edo bizkozo delako, Adibidez, jatorri kontinentala daukan materiala kurtzean sortzen dena. Barduan, e, material hori, e, magma hori, hotzitzen joango da lurra salaren barruan, edo litos barruan, pizkanaka pizkanaka, eta harri igneo plutonikoa bihurtuko da. Bai, izan daiteke, harri bolkanikoa kaporataratzen bada, Eto plutonikoa lur e, lurbarnean hutsitu egiten bada edo zen kasutan edo zein bai e, jatorri egena dutenak bai e, metamorfikoak direnak bai gaine eh sedimentarioak direnak gaina azalean jarri eta jasanengo duituzte hiru prozesuak meteorizazioa eta jarraian egadura eta gero oh, materialoiek material horiek garraiatu eta sedimentatuko dira. Nola baita esan da, zikloa itxiz. Beno, ertzuntzik honetan azaldu den arrien e, eh, ziklo hau, honen parekoa egin berku duzue, baina beste ertz mota bietan. Aber, ze proposatzen duzuen zeu. Eta orain, beste puntu desberdin bat ikusiko dugu. Lurraren datazioa lurrean gertatu egiten dira hainbat prozesu, hainbat fosil aurkitu alditugu, hainbat gerta era geologiko gertatu dira eta hoiek datatu saiatzen gara denboran zehar, denboran lerroan kokatzen. Modu erlatibo baten, hau da, zer dan zer baino osarragoa, edo modu absolutu baten ikusiko dugu. Modu erlatiboan E, aplikatu egiten dira hainbat printzipio. Aktualismoaren printzipioak esaten duena da. Orain gertatzen dana baliagarria da aintzinan gertatu sana azaltzeko. Edo beste modu baten esan da. Orainaldia iraganaren giltza da. Beno, badago beste printzipio bat, datazio relatiboan aplikatu egiten dena hasierako orioz horizontaltasun printzipio. Honek esatzen duena da, bueno, laku edo itxasoan edo beste lekuren baten, e, sedimentuak pilatu egiten direnean bat abesteren gainean, pe, sedimentuak eta pilatu egiten dira horizontalean. Ez dira, kurbak egin ez e, metatzen ez, gaur egun, aktualizipari prinsipio aplikatuz, gaur egun gertatzen den moduan, Lakoetan eta sedimentuak horizontalkin metatzen dira. Beste printzipio bat. Gainesartze printzipioa. Hau da, e, honek esaten duena da, bedago dagoena zaharragoa da goikoa baino. Hau da, hemen azpian dauden materialak, printzipioz, gorago daudenak, baino zaharragoak esengo dira, eta gazteenak esengo dira, goian daudenak. Urrengo printzipio, erlazio intrusiboen printzipioa. Honek esaten du, magma bat tartekatu iten bada beste material batzuen artean, argi dago beste material hoiek, zaharragoak direla, sartuta tartekatutako magma baino. Beraz, material hauek zaharragoak dira intrusio magmatiko hau baino, adibidez e, urringo printzipioa, elkar mostearen printzipioa. Honek esaten du, badibidez, falla bat gertatzen bada, hau da material batzuk apurtu egiten badira, argi dago falla gertatu dela mm, sedimentuiek metatu eta gero, hau da, lehenengo sedimentoak metatu behar dira, eta gero sedimentuiek apurtuko dira falla bat sortuz. Gauza bera gertatzen da e, tolesdurekin. Argi dago, tolesteko e, material hauek, lehenengo material hauek jalkituta, sedimentatuta egon zirela, beraz. Lehenengo da sedimentazioa, eta gero, toles dura, eta gero, falla gertzea. Adibide honetan, adibidez. Inklusioaren print Pentsatu harri hau dagoela beste harri satitxo batzuez ez osatuta. Hau da, harri sati desberdinak ibaiak eramandakoak, sementatu lotu bidira hien artean, eta sortu dela harri hau. Ba bueno, harri satitxo txoiek harri dago zaharragoak direla, e, oieta sortutako e, arria baino. Edo, adibidez, e, intrusio magmatiko honetan, baldin badago arroka bat hasiera e, E, kon material baten azena eta magmak inguratu duena, barri dago azierako arri hori zaharragoa dela intrusio magmatiko baino. Eta azkena, faunaren segidaren printzipioa Argi dago, eta horretarako erabiliko dut horreko diopositiba, e, badaudela e, fosil batzuk besteak baino zarragoak direnak. Beraz, fosilak aurkitu egiten baduguz, E, adibidez badakigu trilobiteak lehen arokoak direla eta aldiz pas e, dakit arrainak askoz geroago agertu zirela evoluzioan ba e, aurkitzen baduguz geruza desberdinetan baten trilobiteak eta besteak arrainak ba, e, jakingo dugu sentzio diren geruza sarrenak eta sentzio kizengo diren berrienak eta hori da datazio erlatibo mota desberdinak Eta horretak hortik aparte badago mm, datazio absolutua. Metodo radiometrikoak esan aldigu, gerta erado fosil edarri konkretu batek zenbat milioi urte dituen, zehazki. Kasu horretan erabili egiten dira elementu radioaktiboak. Haien ezaugarri bat bada semi desintegrazio tartea. Hau da, elementu erradiaktiboak ezagokorrak dira. Eta badokate joera bat E, eraldatzeko eta beste elementu e, berri batzuk bihurtzeko. Adibidez, badakogu bastakit. Adibidez, uraneo denborarekin beruna bihurtzen da edo karbono amala ezagona nitrogeno bihurtzen da denborarekin. Bueno, Semidesintegrazio tartea izango da, zenbat denbora pasatu behar den kopuru bat zehatza eukita elementu redaktibo horrena, e, elementu erdia, eka kopuru erdia bihurtzeko beste elementu e, derivatu hori. Ulertzen da, ez da? Badaude batzuk, neiko sedimente semidesintegrazio tarte luzea daukaten, eta horiek normalan erabiltzen dira e, eh, datazio antzineko gertaren datazio egiteko eta adibidez karbono 14 izeneko elementu radioaktibo erabiltzen da adibidez gizakearen evoluzioa do gizaki antzineko gizakien azparnak azkarnak eniurtzeko. Baldin badakigu harri bat ez ezaguna dena eh, arri horretan dagoen isotopo erradiaktiboaren gaur eguneko kantitatea eta elementu ondoren, ondorio estatutako elementuaren kantitatea haien arteko erlazioa jaken da eta semi desintegrazioa tartea ezagututa zehaztu aldugu zenbat denbora pasatu den arri hori sortu zenetik gaur egun arte Beno, eta metodo erlatibo bat, e, eh, batek, fosilak erabili iten baditu, pari bigausa komentatuko ditugu. Bat nola gertatzen dan foliz, for, fosilizazioa. Kaso horretan, noni, edo landari bat hil egiten denean, bere materia organikoa deskomposatu egiten da. Baina, egokiro e, do, e, egoki, ingurune egokian gertatzen bada, deskomposatzerakoan, materia organiko horren ordez beste mineral batzuk so, sartuko dira eta denborarekin harri bihurtuko da. Etorrela harri sedimentarioa bihurtuko da fosil hori. Eh kerta daiteke bizidunaren mm, eh satiak organoak ezurrak normaldean alde gogorrak edo maskorrak izatzen dira gehihen fosilizatzen direnak, baina fosiltsak ere hartu egiten dira E, hoiek, hoien e, e, astarna edo moldea eta arrastroak beba, bebai, adibidez dinosarioen oin markak erat, ere fosiltzat hartzen dira edo animalien aktivitatearen, e, aktivitatearen ondarrak be hartzen dira. Azken aipamena. Oso baliagarrak dira <coughs> datazio relatiboan e, fosil gidariak. Edo zen fosil du balio, relatiboki datazio bat egiteko. Normalen erabiltzen dira hauek. Ze ez dituzte. Edapen zabal laukitzen dute e, mundu mailan, beraz e, leku eta tokidez oso urrunetan aurkitu izango dira. Bestetik, oso bizidun ugariak izan behar dira, beraz, e, errez fosilizatu da errez aurkitu izango direnak hori, erresponsalizatzen dira ba egitura gogorrak adibidez dituztelako eta evoluzio azkarra e, eukitzea komeni da. Horrela, e, asko zehatzago izango da e, datazioa. E, badaude erdi lehen er, e, aroaren fosil gidari tipikoa, trilobitea izaten dana, e, bigarren fosil gidari tipikoa amoniteak deitzen dira, hauek dinosaurion garaian sekundarion bizi izan ziren eta hirugarren mota tertziario eta hoiek foraminiferoak mikroskopikoak izaten dira. Bueno, honekin amaituta bideo hau. Horrengora arte